Kaixo eta ongi etorri gurera, Juan Pedro, zer moduz? Ongi, tatzu. Ongi, hementxe. Gai, tenso baten inguruan agian hitz egin behar dugu gaur, elaren izenean zatoz, pasaden astelenean konzentrazio bat egin zenuten, hezkuntza departamentuaren aurrean, zer dela eta izan zen konzentrazio hori? Beno, aste santua baino lehen, hezkuntza departamentuak esan zuen, datorren urtean, gela gutxiago izango zirela hezkuntza sisteman. 19 gela gutxiago sare publikoan eta 14 sare pribatuan. 5 ikastoletan eta besteak itunpeko ikastetxeetan. Orduan, geratu ginen harrituta eta kezkatuta, oso kezkatuta. Eta, gainera, guk ikusten dugu 14, ni arduratzen naiz itunpeko sareaz. Orduan, 14 lanpostu arriskuan edo amildegian zeudela. Orduan, berehala hasi ginen zerbait antolatzen, protestatzeko, eta baimenak eskatu behar dira garaiz eta hori, eta prestatu genuen elkarretaratze hori, departamentu aurrean, hezkuntza departamentu aurrean, baina gure interpelazioa ez da bakarrik hezkuntza departamentuari. Osea, gure interpelazioa ere egiten da patronalari. Eta, eskatzen genuen, alde batetik ratioa jaistea, aprobetxatzea jaiotza tasa jaitsi dela, hezkuntza kalitatea handitzeko. Orduan, ratioa jaistea, alde batetik, hori hezkuntza departamentuari batez ere, gero patronalari, naiz eta ratioa jaisten badira, galtzen badira gelaren bat, galtzen bada, edo ezin bada salbatu gelaren bat, irakasle horiek birkokatzea sareko beste ikastetxe batean. Eta gero, beste aldetik, eskatzen genuen Nafarroako lan hitzarmena sinatzea, eta, hor, adibidez, jaisten badira ikastorduak, irakasle bakoitzaren ikastordua jaisten badira, dozenaka lanpostuak sortuko lirateke. Gero sakonduko dugu pixka bat gai horietan gehiago. Nola izan zenuten berri honen berri? Hau da, aurrekoan ere izan genuen Nafarroan ikastoleko lehendakaria, eta esaten zuen, inolako abisurik gabe, inolako zuekin kontsultatu gabe, zuzenean berria iritsi zitzaizuela. Ni prentsagatik enteratu nintzen, banengoen lanean, sindikatuan, eta bapatean kazetari batek deitu zidan, galdetuz, honi buruz, eta ez nekien ezer. Justu martxoaren 26an uste dut, bildu zela kontzertuen batzordea, eta hor Jimeno kontseilariak esan zuen, hori, gela gutxiago izango zirela. Denok geratu ziren harrituta, baina hala egin zuen, eta gero prentsa aurreko bat eta ohar bat atera zuen hezkuntza departamentuak esanez, hori jaiotze tasa jaitsi dela, 700 haur gutxiago daudela aurten. Eta, honen ondorioz, bere irtenbidea hori zela. Orduan sindikatuan oso kezkatuta geratu ginen, atera genuen ohar bat, uste dut ikastolen mobilizazioa egin baino lehen, eta hor esaten genuen, elak ratioa jaistea defendatzen du ikasgelak ixtearen ordez. Eta, hitz egiten genuen sare publikoaz, alde batetik, eta, ikastoletaz eta itunpeko ikastetxeaz. Elak kalitateko zerbitzu publikoa izango den hezkuntza eredu baten alde egin du, non euskararen gutxieneko ezagutza bermatuko den, eta hor ikastolak aitzindariak izan dira apustu horretan frankismo garaitik. Eta haien zeregina garrantzitsua da oraindik euskara berreskuratzeko. Hori esan genuen gure elkarretaratzea egin baino lehen. Eta gauza bera sare publikoaz, elak gehiengo sindikalarekin batera pasaden ikasturtean 4 greba egun bultzatu zituen
sare publikoan ratioen jaitsieragatik, eta beste aldarrikepenengatik. Orduan, oso kezkatuta geratu ginen. Eskatu genuen egun berean, martxoaren 26an gogoratzen naiz, eskatu genuela bilera bat Hezkuntza Departamentuarekin, eta informazio asko eskatu genuen. Karo, badakigu ze gelak desagertuko diren eta hori, baina ez dakigu inguruko, gela bakoitzaren, ikastetxe bakoitzaren inguruan sare publikoko ikastetxetan ze matrikula dagoen eta hori ere eskatu dugu egoera ongi aztertzeko. Baina Hezkuntza Departamentuak oraindik, bai erantzun digu, baina oraindik ez dugu izan bilerarik eta ez dugu jaso informaziorik. Neurri honek, zenbat ikasle, familia, irakasle edo langileri eragiten die? Asko. Itunpeko sarean esan dute 14 gela gutxiago. Ez dira 14, 15 dira. Baina, gertatzen dena da, gela bat ez duela ikaslerik. Badago gela bat, berako ikastetxe batean, inor preinskripzioa, inor ez dago ikaslerik. Orduan, hor zaila da gela hori berritzea. Baina, 14 gela, eta 14 gelatan dira 14 irakasle baino gehiago. Normalean, gela batean dago maisu, maistra bat, baina baita ere badaude ordu batzuk laguntza emateko edo orientazioa eta horiek ere galtzen dira. Orduan ez dira bakarrik 14 lanpostu dira gehiago. Eta, gero ikasle asko, familiek hautatzen dute edo aukeratzen dute eskola bat eta ez badago gelarik, berak aukeratu dutena, beraiek geratzen da bertan bera. Orduan jende asko dago afektaturik. Gure planteamendua da, patronalari esaten diogu beti, gela bat galtzen bada eskola batean, beste eskola batean, sareko beste eskola batean, bakante batean birkokatzea. Normalean patronalak ez du nahi hori, baina gure presioa egingo dugu hori lortzeko. Zer gertatzen da, kolokan airean edo lanpostu horiekin, 14 baino gehiago diren horiekin, ze goeratan geldituko dira neurri hau aurrera eraman ezkero, eta birkolokatu ez ezkero? Gela bat izten bada, maistra edo maisu bat geratzen da kalean, lanik gabe. Hori esaten dut itunpeko sarean. Sare publikoan ere, interinoak joaten dira kalera, prekaritatea handia dago. Gure sarean guk sinatzen dugu kontratu bat enpresa batekin, lan kontratu bat. Gela desagertzen bada, kalera joaten zara. Orduan, kale gorrian geratzen bazara, normalean sindikatuengana jotzen duzu, eta sindikatuok eskatzen duguna da beti birkokatzea. Hau ez da gertatu den lehenengo aldia. Orain 14 gela, duela gutxi patronaleko burua, Kristau eskolako burua, gertu zen esanez, lehenengo aldia zen hainbeste gela izten zirela, baina ez da horrela, igual nahiko gaztea da presidente hori, baina ni eskarmentu handia daukat jubilatzear nago, eta gogoratzen naiz, 80ko hamarkadan, ez ziren 14 gela itxi, 20 ikastetxe itxi ziren, 20 ikastetxe. Igual jendeak ez du gogoratzen, baina esaten badut, irakurtzen baditut bere izena, concepcionistas, monjas ziren. Orain la Cámara de Comercio dago hor, concepcionistas itxi zen. Esklabas, bereaingo esklabak itxi ziren. Josefinak, Madalenakoak, itxi ziren. Sagrado Corazón, Etxabakoizkoak.
Txantreako Salesianak. 20 ikastetxe itxi ziren. Eta hori erabaki zuen patronalak. Enpresek erabaki zuten ixtea. Orduan, hor lan egiten zutenak birkokatu ziren sarean. Eta egin zen akordio bat patronal, gobernua eta sindikatuen artean, eta ia denak birkokatu ziren. Orduan, hori izan zen krisirik larriena. Horregatik esaten dugu, ez dugula bakarrik interpelatzen gobernua, baizik eta patronala ere. Defendatzen duzu, hasieran esan duzu bezala, ratioak jeistea. Zergatik, zeintzuk dira ratioak jeistearen ondorioak? Bueno, argitaratu da zegela gauden arriskuan. Eta ikusten da, gela batzuetan, ia badutela behar den ikasle kopururik gela izteko. Igual falta dira ikasle bat edo hi. Orduan, jeisten badira ratioak, hor gela hori mantendu alda. Horregatik esaten dugu, ez gu bakarrik esaten dute beste sindikatuek, eta baita ere alderdi politiko batzuk, ratioa jeistea pixka bat, malgutasun gehiago izatea. Atzo entzun nuen parlamentuko saioan, alderdi batzuk esan zuten, Jimenok aldatu zituela araudia, araudiko neurriak aldatu zituela, ja matrikula prozesua hasita. Ikastetxeek ireki zuten epea, eta hilabete bat pasata, Jimenok aldatu zituen ebazpen bat, eta beti edo orain arte zeuden kriterioak aldatu zituen. Orduan hori, ez dakit, nahiko arraroa da. Eta eskatzen dena da, ratioa jeistea eta aprobetxatzea jaiotza tasa batzua dagoela, kalitate gehiago emateko. Gainera, kontutan hartu behar da, hau dela urterik okerrena, jaiotza tasa kontutan hartuz. Eta datorren urteetan igoko dela. Honekin batera esaten duzue, irakasleen lanorduak jeistea. Bai. Hori zergatik proposatzen duzue? Bai, gogoratzen naiz 2002 urtean, itunpeko sarean, greba bateratu baten ondorioz, lortu zen hemen Nafarroan ikastordua jeistea. Espainia mailan daude oraindik 25 ikastordu astero. Irakasle bakoitzak eman behar ditu 25. Imaginatzazuzuk 25 telebista saio egin astean. Ez dakit zenbat egiten dituzun, baina asko da, eta, karo, joaten zara, gelaz gela, ikasle desberdinak, 25 ordu da, erotzeko modukoa. Ordun greba bat egin genuen, eta jeitsi genituen, eta geratu zen 23 ordutan. Jardunaldia, asteko lan. Eta horren ondorioz, sortu ziren 180 lanpostu berri, sareko ikastetxeetan. Orain ere, pasatu da, ia, urte asko pasatu dira, 20 piko. Orain, Espainia mailan, Espainiako ministeritzak planteatzen du ikastordua jeistea ere. Eta guk eskatzen dugu patronalari eta Nafarroako gobernuari, itunpeko sarean ere, orain 23tik, igual 21era jeistea, eta horrela sortuko lirateke lanpostu asko sarean eta arazo hau konponduko zen. Zuen hirugarren proposamena, Nafarroako hitzarmen propio bat izatea. Bai. Azaldut pixka bat agian zailagoa izan diteke ulertzeko zergatik dena garrantzitsua hitzarmen propio bat izatea? Bueno, Nafarroan bizi gara, orduan zergatik erabakitzen dira gure lan baldintzak Madrilen. Hori uste dut edo nork uler dezake. Edo zein alderdi
edo ideologiako pertsonak ulertu aldu Nafarroan hobe dela hemen erabakitzea lan baldintzak. Aste honetan ospatu da agertu da hedabide guztietan nola erresidentzietan sinatu dela lehenengo hitzarmen kolektiboa, Nafarroako lehenengo hitzarmen kolektiboa, eta 5.000 lagun, 5.000 langile hobetuko dute. Guk beti eskatzen dugu hori, aipatu dizudan greba ura, egin dugunak azken greba gure sektorean, 2000 urtean. Sindikatu guztiok eskatzen genuen Nafarroako lan hitzarmena. Eta gero homologazioa eta birkokapena hori eskatzen genuen. Baina lan hitzarmena angeratu zen, gu beti aldarrikatu dugu, baina beste sindikatuok ez dute ikusten hain larri, esaten dut gehiengoa dutenak. Eta hor geratu da, baina gure ustez oso ona izango litzateke. Hemengo patronalarekin negoziatu eta hemengo gobernuak ordaintzen digu hilabetero soldata. Ez dugu kobratzen enpresatik, baizik eta hezkuntza departamentutik. Ardura handia dauka hezkuntza departamentuak. Erresidentzietan ez du soldatak ordaintzen, baina hala eta guztiz ere hor egon da negoziazio horretan. Guk eskatzen dugu gurean ere egotea eta Nafarroako hitzarmen bat sinatzea eta hori orain esaten duguna ikastordua jaistea oso ona izango litzateke. 23 ordu asko da. Sare publikoan nik adibidez ematen dut bigarren hezkuntzan. 18 ikastordu ematen dute ikasleek eta nik 23. Dira 5 gehiago astean. Ez dugu eskatzen 18 izatea ja, baina lortzen bada 21, 2 gutxiago izatea, kalitate handiagoa, denbora gehiago prestatzeko, hainbeste aniztasuna gure ikasgeletan aniztasuna handia, gero eta handiagoa dago. Eta hori ongi atenditzeko lankarga gehiegi dugu. Eta hain logikoa baldin bada, zergatik oraindik borrokan gaude horrekin eta ez da lortzen? Dirua kostatzen duelako. Baina kontutan hartu behar dugu gure estatuan, eta Nafarroan gastatzen dugu barne, hemen dauka eta puntatuta, barne produktu gordinako 3,9 hezkuntzan, 3,9. Baina Europar Batasunean 4,9. Da askoz gehiago. Eta UNESCO esaten du hoberena dela 6 gastatzea. Oso gutxi gastatzen da hezkuntzan. Eta batez ere, nire ustez, beti pentsatu dut, batez ere dela, Nafarroan, ikasleren 34 dagoelako itunpeko sarean. Eta itunpeko sarean irakasleok kobratzen dugu gutxiago, askoz gutxiago, eta ematen dugu askoz klase gehiago. Kritikatu duzue baita ere, beste sindikatu batzuk sinatu duten akordioa. Zer da hor gertatu dena? Bai, hor 2014an negoziatu zen, badago esan dut estatu mailako hitzarmena, baina oso pobrea da. Eta hori osatzen da, gero, edo hobetzen da, Nafarroako akordio batekin. Sinatzen da, 2022an sinatu zen bat, 24an beste bat, horrela. Eta 24an negoziatu zenean, birkokapen akordio bat jarri zen, baina bakarrik
ikasturte bakoitzarentzako 6 lagun edo 6 langile birkokatzeko bakarrik. Claro, guk momentu hartan esan genien beste sindikatuei. Eta 15 badira, zer egiten dugu. Eta justu ez dira 15, baina 14 izan dira aurten. Orduan, claro, 14 gela izten badira, 14 lagun edo 14 langile geratzen dira kale gorrian. Eta bakarrik birkokatuko dira 6. Eta beste 8. Horregatik guk esaten dugu 80ko hamarkadan egin zen bezala. 20 ez gela, 20 ikastetxeko langile guztiak birkokatu baziren, zergatik orain sinatzea akordio bat, baina kopururik gabe, esan ez, gela gabe geratzen zirenak birkokatuko dira. Ikastetxe batean jubilatzen da norbait, edo excedentzia hartzen du beste bat, hor. Baina enpresek ez dute nahi. Nahiago dute kontratatzea kaleko norbait, beste ikastetxeko pertsonaia, ez dakit, helduagoa onartu ordez. Eta ze arrisku izan ditzake horrelako neurriak normalizatzeak? Ze neurriak normalizatzeak? 14 ikasgela kentzearen neurria, horrelako neurri bat normalizatzeak ze arrisku izan ditzake? Beti prekaritatean egotea, hezkuntza sistema inestabilitatean egotea, familiek ez jakitea aukeratzen dudan gero beteko den, ala ez. Nire ustez behar da hezkuntza sistema on bat jartzea, eta hor kalitatezkoa izatea eta jendea jakitea, zer dagoen. Claro, bakoitzak badauka bere utopia. Elaren barruan badugu utopia bat, Euskal Errepublika konfederala sortzea. Eta hor, ze hezkuntza sistema izango, nahiko genuke izan. Atzo Garaikoetxea lehendakaria hil zen eta agertu zen prentsan nahi zuen Suediako estatu bat eraiki. Ez dakit Suedia, Finlandia, niko goratzen naiz. Momentu batean nire eskolan, enteratu ginen, urte asko, 2003an izan zen. Enteratu ginen salgai zegoela gure eskola. Monjek salgai zuten. Eta, ez genekien nork erosiko zuen, pentsatzen genuen, los legionarios de Cristo, esaten zen Madrilgo ultraeskuindar talde bat, eta beldurtuta geunden. Eta pentsatu genuen, hoberena publifikatzea. Publifikatzea gure eskola, gure auzoan DBH genuen bakarrak ginen, baina UPNek gobernatzen zuen eta ez zuen nahi publifikatzea. Baina aukera ona, guretzat aukera ona izango zen. Gero ez zen egin. Eta hori esaten dut, elaren utopian, igual hoberena zen sistema publiko on bat denontzako. Republika sistema publiko bat, Finlandian bezala. Ni kristaua naiz, baina Finlandian hango elizak 19. mendean hezkuntza sistema antolatu zenean Finlandian ez zen sartu hezkuntzan. Errespetatu zuen hori estatuaren papera zela, denontzako bera, eta ez zen sartu hor eskola publikoa dagoan eta bakoitza joaten da bere auzoko eskolara, udaletxekoa normalean. Hori izango zen hoberena, baina hori da utopia. Oraindik ez dugu ailegatu. Eta orain guk errealistaki eskatzen duguna da, hori, Nafarroako lan hitzarmena, birkokapena, raituak jaistea momentu honetan. Hemendik aurrera zer dator, zeintzu dira hurrengo pausoak? Ikusiko dugu, gu
bai hitz egin genuen beste sindikatuekin, izan genuen bilera bat pasaden astean. Momentuz, batzuk badute gauza batzuk antolatuta, baina posiblea da, igual denok batera, antolatzea zerbait, ikuspegi sindikaleko zerbait. Guk beti esaten dugu, bai, 14 gela galtzen dira, hori egia da. Eta enpresek ez dute nahi negozioa murriztu edo, baina gure ikuspegia izan behar da lanpostuetan batez ere. Orduan, ikuspegia sindikala bada eta 14 ikasgela galtzen direla, aldarrikatzen badugu hori ezin dela egin. Eta irtenbide sindikalak proposatzen badugu, posiblea da sindikatu guztiok batera zerbait egitea. Bukatzeko, Juan Pedro, ze mezu bidaltzen diozue gizarteari? Bueno, gizarteari esango nioke tristea dela, hau, gertatzeaz, tristea. Denon borrokarekin eta laguntzarekin lortu aldela gure hezkuntza sistema hobetzea, ni baikorra naiz eta jubilatzea egon, baikorra naiz. Orain arte batzuk egin dugun lana jarraituko du, eta nik uste dut jendea sensibilizatuta dago arazo honekin, asko atera da, eta falta dena da akordio bat lortzea, irtenbide bat bilatzea, eta nire ustez borondate onarekin lor daiteke. Mi esker etortzeagatik, ezagit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi duzun? Ez, gutxi gora bera, hori, prestatua nuela gutxi gora bera esan dut, eta eskertzea, zuei, eskertzea, aukera bat ematea dela sindikatuari, azaltzeko nola ikusten dugun arazo hau. Plazer bat zuen beni izatea, animo lan guztiarekin, eta hurrengo batera arte, mi esker. Mi esker zuri.